Como que no hace nada, agua nivel más. Josu bai, Josu da. Hori da. No, earki, ahi da. Bai, ez da. Aixa gaine. Eta, bai, hori da. Eta... Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Eta gure pekatuak barkatorik eraman gaitzada betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean areko gogok izakiei. Aina hundi eta ere zaitu gorlako, gorazu, lereinkatu bazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aitan guztia duna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren itots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erroki jauna. Zu bakarrik santoa, zu bakarrik jauna,
zu bakarrik goi-goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Jainko Aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otorioz. Jainko Aita, egiaren hitza eta santutasunaren espiritua mundura bidaliz, zure misterio miragarria agertu zenigun gizon emakumeoi. Emaiguzu, egiazko sinismen aitortzen degunoi, beti ereko irutasunaren eitza ezagutzea eta haren batasuna guztigonak gortzea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gine eta Espiritu Santuarekin, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Esaera zaharren liburutik. Jaunak bere jardueraren hasieran sortu ninduen, bere lehen egintzen aurretik. Betidanik izan naiz eratua, hasieratik, lurra izan baino lehenagotik. Ur leizerik etzenean izan nintzen sortua, iturbururik ere etzegoenean. Mendiak landatuak izan aurretik, muinoak baino lehen izan nintzen sortua. Artean ez zituen jainkoak mundu hau eta kanpokoak eginak, ez da lurraren lehen hautsa ere. Zeruak ezarri zituenean, han nengoen ni, ur leizearen gainetik. Zeru sapaia jarri zuenean, hodeiak goian bildu eta leize iturriak tinko ezarri zituenean. Itsasoari mugak finkatu eta urek ez dituzte muga horiek gainditzen. Eta lurrari oinarriak jarri zizkionean, haren ondoan nengoen ni. Obra maisu bezala, beraren gozamena nintzen egunero, beraren aurrean jolastuz aldioro, beraren ludiaz jolasten nuen, eta gizakiekin nuen neure gozamena. Jaunak esana. Kanta jaunari, lor guztiak, egin alaitxu haren naia, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kanta. Beraz, jainkoak sinismenaren bidez onartu gaituelarik, bakean gaude berarekin. Jesu Kristo gure jaunari esker. Berari esker sinismenaren bidez eman digu jainkoak bere ongi nahia gure ganatzea. Egoera honetan sendo irauten dugu eta harro gaude jainkoaren eitza iritsi dugulako itxaropenez. Eta ez hori bakarrik, harro gaude atsekabez ere, bai baitakigu atsekabeak eramanpena duela ondorio. Eramanpenak probaldia gainditzeko gai egiten gaituela, eta probaldia gainditzeak itxaropena sendotu egiten duela. Eta itxaropenak ez du huts egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri baitigu gure bihotzetara, berak emandako Espiritu Santuaren bitartez. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Denbora haietan Jesusek bere ikasleei esan zien, badut oraindik 11 gauza esateko, baina oraingoz ez zarete gauza ondo ulertzeko. Baina egiaren espiritua etortzean, egia beteraino gidatuko zaituzte. Ez da mintzatuko bere kabuz, baizik eta nik jakinaraziko diodana adierazi eta etorkizuna iragarriko dizue. Berak
nire jainko aintza azalduko du. Adieraziko dizuena nire gandik hartuko baitu. Aitak duen guztia nirea da. Horregatik esan dizuet, espirituak nire gandik hartuko duela adieraziko dizuena. Jaunak esana. Gaurkoan, urtero bezala, hemen txelkartu gara, Hirutasun Santuaren festaburua ospatzera. Aspaldiko tradizio bati eutsiz. Eta hori gauza handia da. Lehengo jendek, gure herrietako jendek bizitutakoa, sinistutakoa, hori dena gogoan eduki behar dugu olako festatan. Ermite hau horregatik eraiki zuten, haien devozioa, haien fedea adierazteko. Eta hainbeste urtetan mantendu diran ohiturak guk eutsi behar ditugu segi dezaten. Gure garai moderno hauetan, holako gauza asko eta asko galdu egiten dira. Biziera modernoak, ohitura aldaketak, mentalidade aldaketa, fede aldaketak, horiek guztik ekartzen digute gure lehengo ohitura zar asko galtzea. Horregatik gauza ederra da. Gaurkoan, Euripean ere, honeaino gu etorri izana, Hirutasun Santua ospatu ahal izateko. Kontutan izanik, gure fedean ezinbestekoa degula Hirutasun Santua. Esan genezake, gure fedearen ezaugarri nagusienetako bat degula. Jesusek erakutsi digulako. Jesusek ezagutzera eman digulako. Jainko bat bakarra dagoela, baino aldi berean jainko hori 3 pertsona dela. Aita, semea eta Espiritu Santua. Aita jainkoa da, semea jainkoa da, eta Espiritu Santua jainkoa da. Baino jainko bat bakarra egiazkoak dira. Eta errealitate hau gure arrazoimenaren gainetikan dago. Ez da arrazoimenaren kontrakoa, ez da irrazionala, suprarrazionala baizik. Gure, esan genezake, ikaitasun intelektualak ez dezake demostratu, ez daiteke aiatu guri izagutzera, ez dezake ulertu bere osotasunean, baino ez da arrazoimenaren kontrakoa. Eta ulertu dezakegu zer esan nahi duen. Jainko bakarra dagoela, hori ezinbestekoa dugu, gauza guztiak egin dituena, eta jainko hori 3 pertsonak direla. Eta urtero, Pasko ondorengo lehenengo, hau da Paskoaldia ospatzen dugu, Pentekoste igandera arte. Eta Pentekoste ondorengo igandean urtero ospatzen dugu Hirutasun Santuaren igandea. Cuando celebramos la Santísima Trinidad, tenemos que pensar que es una fiesta identificativa de nosotros cristianos, para considerar un grupo, por ejemplo, hay grupos que se han separado de la Iglesia Católica, hay protestantes, ortodoxos, anglicanos, y para considerar cristianos hace falta 3 requisitos: que tengan el bautismo, que reconozcan la divinidad de Jesucristo, que es la segunda persona de la Santísima Trinidad, y que crean en la Santísima Trinidad. Son las 3 cosas esenciales para creer un cristiano. Horregatik, Hirutasun Santua guretzako ezaugarri esan dedan bezala nagusienetako bat dugu. Fede kontua da, jainkoak emandako fedea. Eta gure garai hauetan, eta honekin bukatuko dut, bereziki eskatu behar diogu jangoikoari, gure fede hori mantendu dezaigula. Gure fede hori sendo dezaigula. Bere premia dugu, berak bakarra sendotu dezake, argitu dezake, indartu dezake gure fedea. Eta hoixe eskatzen diogu gaurko ospakizun honek gure fedea sendotzeko, indartzeko eta argitzeko balio dezaigula. Sinisten dut, sinisten dut, kangoiko eta guzti dut, zerur horren edilea. Sinisten dut, sinisten dut, aneseme bakar, Jesu Kristo gure jauna, eta negandik sortu, Espiritu Santu
santuaren egitez sortu eta Maria Birjinagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ikandua gurutzean izatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta itaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut Espiritu Santua, aitarekin, Eliza Santo Katolikoa, Santo Elkartasuna pekatuen barkamena, harakiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Eta egin ditzagun gure eskariak. Hemen goian, Iruntasun Santua ospatzen ari geran honetan, eskatuko diogu bakea. Mundua, gerraz, gorrotoz, gatazkaz betea dago. Eskatuko diogu Iruntasun Santuari bakea izan dezagula. Aurrena gure bihotzetan, baita gure etxeetan, gure herrietan eta mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta baita ere gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, hainbeste urtetan, honea etorri izandu direnak, gure herritako biztanleak gaur egun falta direnak jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Opioz gozo, Jesusena, gure bihotzen gozarena. Jesus onaren bihotzona, Santuari dei egiten diogu jauna, santu egizu gure eskaintza hau, eta gu ere egin gaitzazu zuretzat opari eder, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoikoa guztidun betireko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera biatu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizuan egina eta Birjinagandik jaioa. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalonduan berdin kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa,
hartuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Ondarean, zure zerbitzari onartu gaituzorako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odorak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora. Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, abintzazu zure orpegiaren argitan. Errokizak izkiguaren guk guztio betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Toantsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eita Jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Sanpatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruela zemana, santu izabegi zure izena, etorregi zure reinua, egilegi zure naia, zeruan bezala lurrean emaiguzu gaur, egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Eta ez gutentan dira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu handietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Gurean ezu erretan, zurean oste ta indarra, orain eta egin. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baiztera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren ditotxa, zuk entzerkezko munduko bekatua, erruntirik jarena. Jangoikoaren ditotxa, zuk entzerkezko munduko bekatua, erruntirik jauna. Jangoikoaren ditotxa, zuk entzerkezko munduko bekatua, emaiozue pakea. Una hemen Jangoikoaren ditotxa, una munduko bekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, Señor, Jesús maitea zait,
Egin dezagun otoitz. Jangoiko gore jauna, beti ereko irutasun santua eta haren batasuna utzi ezina aitortu ditugu. Eguztu, hartu dugu sakramentu honetan, aurki dezagula gorputzarimen osasuna. Jesu Kristo gore jaunaren bitartez, egun, ederra, erromeri bikaina pasa dezazuela guztiok, gaurkoan eurin pixkatekin, baina nahiko egoldi, polilla izan dugu azkeneako. Jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guztiaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. La voy a seguir luego. Venga. A ver, mira, aprende así. Había mucho de Ya se está ahí. Hori da, bai. hacer la genuflexión. Como eso es. ¿En qué rodilla? Vale. Hasta aquí. ¿Hasta aquí? Bai. Claro. Bai. Sí, está con... Sí. No, fíjate, no te la voy a poner así. Sí, ya vemos el bolsillo. Sí. Sí, es un tornillico eso, ¿no? Sí.